Ordutegia. Ba, goizetan egoten da zabalik, 10:00-etatik ordu batetara, astelen goizetan ez, eta gero arrasti guztietan 4:00-etatik 8:00-etara. Hau da, zeuek eskolatik urtetan zarienean, zabalita liburutegia. Zeran sortu zela Labezko liburutegia? Zelan sortu zen? Ba, egia esan, nire nintzen egon sortu zenean, bale? Baina, bueno, herri guztietan bezala, ikusten zen jendeak irakurtzeko gogo asko zuela, orduan, sortu zen, lehenengo liburutegia, aurreskola dagoen tokian, han egin zen. Eta han egon ziren, liburu batzuk, eta, horrela.